data maravilosua, filosofo ilun batek aurkiturikua. Kausinok esan zuen, izkera landuan, alegrantzia dela onena munduan. Jakintxu ilustreak bat datoz gurekin, trikitilari eta dantzazaleekin. Juan Kurutz de la Fuente eta Antonio Gaz batzartuko gara gaur musika tresnekaz. Ez diamante, ez perla, ez urregorririk, alegrantzia baino ez dago berik. Kontuz Fray Bartolome, itzalen gidari, tristen zerutxotik marmarkadari. Aberatxek badute urrezko tristura, guk antola dezagun pozaren konjura. Ez diamante, ez perla, ez urregorririk, alegrantzia baino ez dago berik. Pobreen bizipoza gauza ederra da, dantza orain dantza da, gure barrikada. Konjurara iritsi da, Einstein eta Neymar, dantzan ari garaia, Abil eta Baldar. Ez diamante, ez perla, ez urregorririk, alegrantzia baino ez dago berik. Bob Marley ereldu da, tambotoko Mari, txao Marilyn Marcos, Nacho soinulari. Zergatik dugun hemen, hainbeste algara, sekretu handia da, maravilosua, bizipozaren alde konjuratu gara. Ez diamante, ez perla, ez urregorririk, alegrantzia baino ez dago berik. Ez diamante, ez perla, ez urregorririk, alegrantzia baino ez dago berik.